Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, atxaldeon, eta mila esker etorri ziatenak Marrumaren podcast berri bat egitea, kasu honetan Zilarregiren komikiaren inguruan, Marrumak kultura aktibidade asko ditu, eta hau da horietako bat. Gaur saiatuko gea, hemen dakagun produktua defenditzen eta azaltzen zergatik egin eta barrez. Ni sarrera txiki bat egingo dut, komikiaren kontestua jartzeko, eta gero kotek berak egingo du bere komikiaren aurkezpenakotea da marrazkilaria, eta niri naiz Joseba Txilardegi elkarteko kide bat. Orduan, nundik sortzen den historia hau, badakizue herri baten historian eta herri baten memorian sartzen den normalki herri horretan osatzen den hirigintzak, arkitekturak, izenak, kale izenak, monumentoak, guzti horiek nolabait osatzen dute herri horren memoria eta nolabait esateko etxe eta kale eta toki guzti horiek ematen zaien izenak eta ematen zaizkien funtzioak ere nolabait adierazten dute zein da momentu hortan agintean dagoen boterea eta botere horren ondorena izaten da, ispilu izaten da hiriaren patrimonio guztia eta hirigintza guztia eta hori guztia, ezta? Orduan Donostia, beste hiriek guztia bezala, bere historia propioa dauka, eta konkretuki lau momentu importante eman dira Donostiaren historian, bata izan zen 1812an erreintzan, praktikoki Donostia zana, zentroa bintzat, eta beraz, orduan zeon parte zarura guztizia osorik berreraiki behar izan zen, eta berreraiki zanean nola ez, orduan ere sortzen dira izen berriak, kale berriak, eraikin berriak, toki berriak, eta momentotan agintean dauna jarriko izkio izen batzuk gero ikusiko dugun bezala, ezta. Gero, bigarren momentu importante bat izan zen 1873an, Harresia bota egin zen, eta beraz, Sánchez Cortázar deitzen da hori, martxan jartzen denean, hori hiria hunditzen da, beraz, eraikin berriak iten dira, kale berriak, plaza berriak, izen berriak, eta berriro ere, Donostia bere burua eraikitzen nahi da, berriro ere, momentu hortan nagusi den, agintean nagusi den pensamendu ideologikoarekin eta barrez. Gero, hirugarren momentu importante bat izango da Republika garaian, Republika diktadura baino lehenago, beraz hor beste momentu importante bada Republikaren espirituarekin, zenbait kale izen eta plaza izen aldatzen hasten dira, eta gero diktadura dator, 75 bitartean berriro atzea egiten da, eta gero ia sartzen gara gaur egungo transizio politikoaren fasean. Beraz, lau momentu importante da Donostiaren eraikuntzan, eta aztertzen balin bada toponimia eta aztertzen balin badia kale izenak eta eraikinen ezaugarriak eta bar, oso ondo ikusten da Donostia izan dela historikoki herri burges bat, beraz, bazukan hemen klase aginte bat, eta klase aginte hori espainolez bizi zen, Donostia oso euskaraz bizi zanean, eta gaina ikuspegi ideologikoen aldetik ere, oso liberala eta oso konservadorea, eta batzutan baita reakzionarioare izan zen, ez? Eta gaur esango nahi ditugun, hainbat kalen izenak ere, garai hartakoa dira, hor da gaztuen 1820an, Jose Maria Collado, datu hau dira Josu Tellabide, ez dakit izautzen dezuen, Donostiako patrimoniari buruz, segurazki gehien dakien gizonetako bada, eta berak idatzitako artikulotik atatako aipamena dira, baina kuriosoa dialako da karskitonea, ez? Orduan, 1820an, Jose Maria Collado Donostiako ligarka bat zan, eta honek zeukan periodiko bat El Liberal Gipuzkoano izena zuena, eta elkarte bat, gure Txilardegi elkarte bezala, berak sortu zuten berain elkartea, eta elkarte horietan zeuden personaje batzuk. Adibidez, Etxago Generala, Birmingham, Fermín Lasa, Eustasio Amilibia, Joaquín Calvetón, Bruneta Nayak, Antxon de Luzuriaga, Elias Legarda, Joaquín Ferrer, eta bar, beraz. Geroztik, historian, kale bihurtu dian eta plaza bihurtu dian, eta izen hori guztiak, beraiek bizizianean zian, hemen Liberal Gipuzkoanoren inguruan sortu zen staff bat, burgesia espainoloren staff bat, eta beraiek izango dira Donostian bilakaera eraman gutena, eta horregatik gero bere izenak agertzen dira, eta segituko nezaken horrela. Badago beste, hor daude beste batzuk ere, Marqués de Salamanca, José Gros, Okendo, horiek ere espekuladoreak, esklabistak, militarrak, zer esanik ez, reyes katolikos, hori guztia, eta izenen aldaketa ere dago Konstituzio plaza berriaren inguruan dagoen beste borroka hori ere, plaza berria zen berezko izena, gero aldatu zioten, Konstituzioa, behitzetan esan da, Donostiaren bilakaera historikoak ikusi daiteke ere patrimonioan, ikusi daiteke toponimian, ikusi daiteke kale izendegitan eta barrez.
Orduan, frankismoa ondoren sortzen den egoera demokratiko honetan, gauza batzuk aldatzen dira, baina egia esan oso gutxi. Gaur egun, iten balin badugu Donostiko kale izendegi plaza eta monumentuen azterketa, hor euskal kultura eta euskal historia eta euskal herriaren ispilua oso eskasa da, 75 pasadia pentsatzen zen bat urte, eta hori ez da berreskuratu, ez? Gauza batzuk, bai agertzen dira, adibidez, aipatuko ditut, Koldo Mitxelena zentroa sortzen denean, Koldo Mitxelena izena jartzen zaio, Don Carlos Santamaria liburutegia, unibertsitatean sortzen denean ere, euskal kulturaren personaje bat sortzen da, Elbira Zipitria dauka beste zentro bat antiguan, orduan badaude olako batzuk, baina egia esan oso gutxi daudenak, Donostiak askoz ere gehiago eman du, euskal kulturaren ikuspuntutik, askoz ere jende gehiago merezi du horregotea euskal memorian sartzeko eta gure ispilua izan dari benetan Donostia euskaldunaren ispilu izateko, jende asko falta da, jende asko sartu beharko litzateke eta gaur-gaurkoz jende hori ez dago. Bueno, hortan ari ginela, guk sortu genuen Txillardegi elkartea, herri ekimena, arrazoi batengatik, adibidez, Txillardegi bezalako personaje baten oihartzunik etzalako agertzen inun Donostiako eskala izendegian, ez monumentuetan, ez eraikinetan, eta ez inun, ez da? Eta, pentsatzen genuen, falta dan persona horien artean, eta asko dira falta dienak, bat izan zitekela Txillardegi. Orduan, Txillardegi izan urteurrenaren, lehenbiziko urteurrean, eskatu zen udal liburutegiak, Donostikoz liburutegi zentralak ez du izenik, eta Donostiako 20 izen bate idazlek, konsagratuak, firmatu zuten dokumentu bat, eskatuz, udaletxeko liburutegi horrek izenik ez balin bazun, jarri zitzaiola, jarri zitezkela bintzat Txillardegiren izena, ez? Eta aipatzen zian arrazoia, zen alde batetik, hizkuntzaren ikuspuntutik, euskara batuaren inguruan egon ziren ekarpen guzti horiek, beste alde batetik, egon zitezken ere bai literaturaren ingurukoak, eta orduan literatura modernoaren sorrera, hor dago Leturiaren egunkari izkutu alde batetik, eta gero adibidez El Sachelen, emakumezko protagonista duen lehenbiziko novela ere bai, eta gero etorri zen soziolinguistika inguruko lan guztia, eta gero baita ere, politika egintzan ere eukizuen presentziaren gatik, eta orduan, zeuden hainbat arrazoi, molako persona batek ere Donostian nolabait bere aitortza eukitzeko edo egoteko tokia. Eta eskatu zitzaion udaletxeari horren inguruko erreakzio bat egitea eta horren inguruko erabaki bat hartzea. Gogoratuko zate, gero momentu batean egon zen EH Bildu alkatetzan, Juan Carlos Rusizagirre egon zen, baina 9 zinegotzi zituzten eta 27 Donostiko udaletxean, eta beraz, proposamena egintzanean, etzan aurreatea, PNV getzulako aldezko bota eman, PSOE getzulako aldezko bota eman nahi, eta PP gerez. Etzan atea, eta hor gelditu zen. Hori guztia ikusita guk ere baki genuen elkarte bat sortzea, eta segitzea, Txillardegin inguruko lana, eta rebindikazioa, eta presentzia, eta bar aldarrikatzeko, ez da. Orduan hori izan da gure urte hauetan egin dugun lana, 2012an hasi ginen, heriotzaren ondorengo urte hurrenean, beraz 12 urte pasadia. Eta, bilatzea da, gauza joan dia poliki egiten, alde batetik, ETB-en bere garaian izitzaion elkarrizketa luze bat enekari, alaba Ilobari, Txillardegien figuran inguruan, oso dokumento polita, eta ETB-ek eman zuen, eta ETB-ek egin zuen, eta gauza berria izan zen. Beste alde batetik ere, aekak korrikan bere, eta, kotearekin batera egin zuten Txillardegiren klik bat atea zen ere baita horrek zabaltzea handi bat eukizun. Gero, Carlos Santamaria zentroan iriki zuten areto bat, Txillardegi aretoa izena zuna. Gero, klusterrean Txillardegi sariak eta hausnarketa saria martxan jarri dira, eta urtero ematen dira. Gero, Oñatiko udalak, gure Palantza izena Aragozetik dator, eta beraz Oñatiko auzo batetik, eta beraz hori dela eta Oñatiko udaletxeak ere jarri zuen hori tarri batan milikuan Arantzazun agontzalako Euskaltzaindiaren bilera, eta hori guztia goratuz. Gero, Maulen ere erakusketa bat egin zen, Mauleko udaletxeak antolatuta, euskara batuak Xuberoan eta barukizuen eragin eta baraztertuz, gero Hendaiak udaletxean ere bai, beraztik jundira pauso txiki batzuk ematen, baina guaindik asko gehiago dago iteko, eta ez bakarrik Txillardegien figuran inguruan, baizik eta beste guztietan ere bai, ez da. Orduan, hori dezean da, guain arte egin dugun lana, eta lan horretatik abiatu geanean, ikusi dituzu ez gauzak ditugun, eta azkeneko pausoak, egungo egoera zein da, segitzen dugu aldarrikapen hori martxan jartzen, eta beste alde batetik planteatzen da, momentu honetan 3 lan daude mai gainean, nolabait esateko,
Alde batetik, Lafitek idatzi du pastorala, Txillarderen bizitzaren inguruko pastoralaia idatzita dago. Ez dakigu gure asmo izango litzake mendeurrenan, beraz, 29an, edo 28an, 29an, mendeurrenean pastoral hori idatzita dona, eszenifikatzea, agian Donostian ematea eta Xuberoan bitokitan batera, edo horrelako zerbait. Beste alde batetik ere, aspalditik dago filma bat, edo dokumental bat egiteko proiektua eta zenbait irudire hartuta daude, baina hori bukatu gabe dago. Eta gero, atea zen komiki hau. Hori da, azkeneko gauza berria esan dezagun. Orduan, besterik gabe, gu segituko dugu elkarte bezala lanean, principio Txillardeekin, baina gero euskal kulturako beste personalidadeak bai, eta nahi dugu horri ate bat iriki nahi dugu, eta ate hortatik gero besteak ere pasa daitezela, eta bide hortan, horrengoan tokatzen zaigu komikiaren idea, eta Kotebera marrazkilaria, eta beak presentatuko bere lana. Bueno, vale. Eskerrik asko Joseba, eta elkarteko kide guztiei, ze nik zuei esker ezagutu nun Txillardegi norzan, zuen aldarrikapenagatik. Hasieran pentsatzen nun ze izenak aldarrikatzea kale bateak edo bestako ez zuela inporta, baina egia esan olako figurari buruz inon ezer irakurtzea bai zela kezkagarria. Eta, zuen bezala, ni saiatu naiz pelikula bat aurrera ateratzen, eta gauza asko gertatu dira urte asko, 10 urte hasi nintzenetik asmo honekin. Baina, ez da bat ere erreza izan gaur egungo egoeran, Txillardegiri buruzko pelikula bat aurrera ateratzea. Ni komikilariaz gain hori, batez ere film laburrak egin ditut, eta azkenean ere film laburrak mugitu ala eta ezagutzera eman ala, jun naiz pixkak ardura politiko bat eta hartuz nire obra aprobetxatzeko edo ezakit. Eta hola, bilatuz gaiai adi, hori, ezagutu nun kanpotik aldarrikapen hau, eta gerturatuz geroz eta gehiago, azkenean barrapatu nago guztiz Txillardegiren pentsakera eta bizitza osoa, eta esan barret nahiko bakarrik nago. Egia da, komikiarekin eta zenbait gauzekin, inguruko jende batzuk, batez ere nire inguru guztiak oso ondolak Txillardegik nik kontatu didalako zer, oso astuna izan naiz batzutan. Eta, komiki hau egiteko, geuretik sortuak izeneko bekari esker, martxan jarri nintzen 2023an, eta, lehenbizi egin zen argitalpen txiki bat, eta aurten, argitalpen txiki bat tirada aldetik, zezan bilduma bat potoloagoa, eta ezan asko mugitu. Eta orduan erabaki nun, bakarka egitea autoedizioa, nire aldetik, eta elkartearen aldetik laguntzarekin, eta hoia da, bigarren argitalpena, eta egin ditun 1000 urtarrilean, eta gaur jasoet, hau da ja, bigarren argitalpena, gaur jaso dut, beste 750 egin ditugu, eta dauzkagu hitzaldiak eta aurkezpen batzuk, hasi que nahiko pozik. Komikiari buruz esan bardet, nik nahi nuena zan, batez ere, nire interesez izaidan zan, gure belaunaldikoak bizi dugunaren aldetik, orokorrean euskal gatazka ditzen denaren errelatoa, eta beraz, zentzu horretatik oso interesgarria iruditzen zaidan Txillardegi eta belaunaldikoen gaztaroa, ez? Beti, hori, nola sortu duten mantra, cuando ETA decidió matar, eta holako gauza, pixkat, badakigu horrela etzela, baina nola klandestinadean izan zen, eta familia askotan, ez dugu bizi, ez digute kontatu, ni nahiko jakin mina eta esan barret dagoela oraindikan olako ez jakintasuna handia eta mistifika ez dakit eta gezur asko horrekin lotuta. Eta egia esan liburuetan oso ondo jasota dago, azten baldin badezu, adibidez, nik beti jartzen dut Euskal Herria helburu, Txillardegiren liburua da oso interesantea. Zentzu horretan, eta beste hainbat. Eta beste autore batzuen, bai.
Nik hori hartuta nahi nun Txiardegi eta belaunaldikoen gaztaroa kontatu. Baina hori, beka hau lortu nun, eta beka hau Bergaran garatu behar zan, eta Bergara azaldu behar zan. Osan hori, bekaren baldintza bat. Beraz, bueno, egokitu behar izan nun Bergara eta Txiardegiren gaztaroa etzan pasatzen Bergaratik. Beraz, azkenean egin nun Txiardegi eta Monzonen arteko gutun trukaketa, oitupatu nun Bergarako Laso dorrean, hor zegoen, erbestean zeudela Txiardegi eta Monzon, hamarka baten zehar elkarri bidali zizkioten gutunak eta egia esan, oso interesgarriak daude argitaratu gabe, ze dira intimoak eta, gatazka pertsonalak, esan nahi. Eta, baina, horietaz baliatuz, gauza batzuk jarri dituz zuzenean pertsonaien ahotan komikian, ez? Beraz, azkenean oso historikoa da, asko kostatu zait alde hortatik erabakitzea zeneukan 10 urtetako gutunak, gehi Txiardegiren obra osoa dago digitalizatuta, eta Txiardegik idazten du nik irakurri baino azkarrago, beraz ezin dut. Baina, egia esan, digitalki hor guzti eukita eta bilatzailei esker, azkenean antolatu egin dut eta gidoia egin dut nahiko, zentzuzkoa eta nahiko pozik. Eta igual ez naiz gehiago luzatuko. Eta gustatuko litzaidake baita ere, zuek nahi bazute zerbait galdetu, Vale. Hau zan asmoa jartzea fondoan Txiardegiren klika dokumentala egin genuelako 2019 korrikarako. Nik gauza bakarrik gehitu, astu zaiterako esatea, gauza asko egin dira aipatu dut lehen, aipatu ditut asko, eta astu zaite egiaz. Eta egia esan astu zait importantena, eta dagoen aipatzezuna, jakinek diputazioak egindako akordio bat dela medio digitalizatuzun Txiardegiren obra osoa, izan bat, milaka artikulo, liburu eta bar, eta momentu honetan familiari eskatu zitzaiona, familia jarrizun baldintza bakarra zen, digitalizatutako lan hori librean, irikian ustea, osea, ez kobratzea hori begiratzeagatik, eta hori onartu egintzen, eta orduan momentu honetan, idatzi zuen guztia bintzat digitalizatu hau, ez da galduko, eta hori jakinik esker egindako lan importante badaz, bestela Euskal Honuren guriateken hainbeste artikulo, liburu, eta bar. Laster komika hauen egongo da, jakin. Laster komika, bai. Hor sartuko dute. Dokumentala dago YouTubeen, ez dute entzun eta, hasiera pixkat rollo, baina gero, harina da. Eta, komikia dago 5 euroan salgai, nahi badu norbaitek erosi 1, 2, 10, edo sinatzea baita ere, ni hemen nago, edo Joseba igual nahi du baita ere zerbait. Barruma tabernan ere izango ditugu batzuk. Bale, eta tabernan egongo dira batzuk salgai ondoren, oso ondo, bai. Galdera komikiari buruz. Esatezu gidoia, zuk egin dezu? Bai, gidoia, marraztu, maketatu, autoeditatu. Ja. Eta ez, dokumentatu eta beharko zenuen inguruan, asko galdetu beharko zenuen. Ez, inguruan, ez egit. Bai, claro, baina ezke derramat urte asko, bai. Idatzi nahian, Fitorekin egon naiz dokumentazio gehiena Fito Rodríguezi zordiot. Berarekin eseri naiz askotan idazteko dokumental bat, Txiardegiri buruz, eta ez dakit dazkago infinito bertsioak. Eta baita ere, seri ginen komiki bat egiten. Komiki baterako gidoia egiten, ez dago bukatuta. Baina, hau egiteko, nik, kasu honetan nik egin dut, jarri diot Fito Rodríguezi eskerrak ez dakitzen bat aldiz komikian, zeberari zor diot nik ontara sartu izana, baina egia da, nik jun nintzala Bergarara bakarrik, egonaldian Bergarara gonbidatzen zituten, pasan ditu 3 aste edo 2 aste eta piko, eta hor dokumentatzen, eta hor ere jende askori eskertu behar dio, eta Juan Martín Elespuru,
Mikel nola ditzen da idazlea, El Cororen Jose Luis El Cororen liburua argitaratu duna, eta, El Coroei baita ere, bere semeari ere bai, Paulo El Corori, jende askori. De hecho, ia urtebeteko epean neukan komiki egiteko, eta azkeneko egunetan marrastu nun horri bat egun bakoitzean. Aurreko guztia izan zen dokumentazioa. Eta Bergaran 3 aste horiek, azkenean ez nun, marrastu nituen garabato batzuk, eta argazki batzuk atera, baina izan dana dokumentazioa, historia biltzeko, eta egia da, bertigo ikaragarria ematen zian, komiki batean jarri, Txiardegi eta Monzon, hor naiz ni, holako figurei buruz, karikatura jartzega, eta ez dakit. Eta hori gehi beste nire komplejoak eta hori horrek askotan egiten du sorkuntzan hasi aurretik dokumentatu eta horregon zurrunbilo batean, ez? Eta baina azkenean ja estutzen, azkeneko astetan ja zerbait egin bar nun edo bestela, egin gabe geldituko nintzen, zer argitaratu barzan komikiaren bilduma. Eta hori, pinpan egin nun eta pozik. Ni, galdera bat, beste komiki bat gidoian lanean zabiltzatela esan dezu? Bai, esaten dut, oraintxe bertan ez gabiltza horretan, ez? Baina asmoa dago hori egiteko. Egia esan, finantziatzeko komiki bat, kriston lana da komikia da, nik egin dudan lan guztietatik okerren ordainduta dagoena, eta eskerrak hau udalbiltzaren, hau da lehen aldia kobratu dudana komiki bat, ni komikiak egiten ditun, gurasoen etxean bizi nintzenean, duela 20 piko urte, gero ja bizitzeko, beste lanak topatu garri izan dut, eta batez ere, nik animazio zerbitzuak egiten ditut bizitzeko. Eta izan liteke hau beste komiki horren kapitulu bat bezala? Nik nahi dudana da gaztarotik hasi, hau da pixkat gaztaroa, lehenengo binetak, hemen badaude, justo azalean dauden binetak dira bigarren horrikoak, eta lehenengoa dira gaztarokoak, baina gero ja urrengo horri guztiak dira beste garai batekoak. Izan zitekeen, baina egia esan labur biltzen du komiki honek gauza asko, eta gustatuko litzaidake atal gehiagotan sakontzea. Batez ere hori, antiguo, hau da, antiguo hemen ez da saltzen, eta antigua Donostiko historia hori marraztea hori da gustatuko litzaidakena. Ez dakit inkluso estilo aldetik pixat aldatuko nuke ere bai. Hau da, Belgikan dagoela eta hori, eta nahi nun hori paralelismo bat egin, eta komik franko-belga eta hori, eta nola ekarrizun existenzialismoa, eta hori euskal letratara, estiloa hemen egin dut pixkat Tintin edo Tardi eta holakoak, baina hasieran pelikularako neukan beste estilo ilunagoak baita ere. Baina ez dakit, oraindik hori dago airean. Polita litzateke, segun zerekutan dagoen estilo ezberdinetako komiki bat. Kristolana. Guk elkartuetik hori egia pentsatzen, animatu behar degula, hau da, kapitulo bat, baina daitezke kapitulo gehiago osatzen juteko, ez? Incluso artista ezberdinak. Egida, kapitulen ideia, askola zaitzen nauz, ez, ja talka ateatzen. Eta Fitorekin elkartzea da, gineon, etengabe, nahi nun zerbait itxita, zerbait egin, eta Fito gehiago sartuz, eta como, osea... Eta, beraz, hau da bakarrik akatar bat, gero hurren, eta ja lasaitzen da. Esan dezu, Tintin aipatu zu, eta Tintin hola hau, bentsatu ez? Tintin, Tibeten, Tintin... Tintin Txiardegi Bergaran. Txiardegi Antiguan. Hoi da, tipo Teo Mendian. Txiardegi, tal, Txiardegi... Elkartean interesante. Bera dauzkan... Esan nahi nun, gauza bat, ez dakit. Zukutak ez baina, gaur egun daude diru laguntza batzuk oso interesanteak Eusko Jaurlaritzarenak ematen... hau, udalbiltzan diru laguntza zen 2.500 euro. Eta gero daude Eusko Jaurlaritzarenak 15.000 euro, oso zaila da lortzea, baina, igual aurrekari honekin prestatuta ondo, igual bat zegoen aukera lortzea, ze jende kompetentziasko dago, baina gauza da,
ez dutela usten albumak egitea. Albumak. Osea, izan barko zen bateako. Baina, bueno. Ni uste, autoedizioaren bitartez egituko dugula parteka egiten. Bai, hori bai, eta zuei eskerrak esan zenutela, ni hasieran nahi nun 3 eurotan saltzea, eta zantzuela, bena. Osea, eskerrak 5 jarri degula, eta gero ikuset hori 10 eurotan ere jarri litzake. Eta autoedizioekin, bueno, egia da hori, bueno, eske nabil hori autoedizioaz, eta gaur etorri nahi, osea, imprentatik, eta nago numerotan pentsatzen, baina lehenengo aldia egiten dudala, eta ez ondo pentsatu. Eta ja prezioa jarrita dago eta ezin aldatu. Osea, ja dago ISBN, por cierto, ISBN-en euskera bilatzen, osea, daukate saikatuta, eta azkenan topatu nun en lenguas romances. Hor barruan dago. Eski flipatu nun. Osea, en plan de grego. Osea, bueno, sin más, gauza pilo bate, kodigo de barras, ja, bigarren ole honek, ja ikasi kodigo de barras egiten. Ua, super pro. Hombre, gero guri elkartean interesatzen ditu zitzaigun ere, soporte hontan ez zeulako ez Txillardegiren inguruan. Zeuden bideoak, zeuden pelikulasiak, bukatu gabeko pelikulak, liburuak, azterketak, liburua daude, tesiak aidia hortik egiten, batzuia bukatua daude, beste batzuk ez, baina ez zeuden ezer komikien suporte inguruan, ez? Orduan, idea planteatu zanean komikarena, guri asko gustatu zitzaigun, beste alde batetik ere, iritsi daitekelako gure ustez, transmisioan lan horretan, beste publiko batea edo beste estilo bateko transmisio egitearena, ez? Kote badozka grabazio batzuk pelikularako, hori hartzunen, goizeko 5etan. Eta ez 5etan, ez. Oiek, bazkaldu zuten eta zuten mozkorra, baina ez da nahin berandu, eta batzuk ez zeuden mozkorra. Eta esaten dute hori. Segi. Ez, transmisioa falta noraino iristen da, gazte batzu dira, oi hartzuarrak, euskaldunak, teorian ikastolatik pasakoak, eta galdetzen die, ez du, Txillardegi tal, Txillardegi... Duela 10 urte. Sitio para chillar, no? No. Ez, hori izaten zuen Fernando Sabater. Txillardegi lehenengo 3 nahaztutzen txidarekin. Lehenengo 2 txidarekin eta 3 txidalekurekin. Hoi da eskultura egiten duten, eta 3 gainera, txidalekurekin nahazten duna daka kamiseta bat jartzen dula. Ira. Irish Republican Army, ez dakit zer. Eta zango, oi hartzur peto-petoa, Sorgin tabernako kamareroa, eta, zan harrigarria, bueno, eta izan lehenengo galdeketa, ez? Eta gero, jarraitu nun, hau, dakat, oso sekuentzi polita, duela 8 urte grabatuta, Bilboko Martzana tabernan, dala, hain da, super pijo, hipster rola, eta nik arte derrak ikasi nun, eta ginen eskualde guztikoak. Egun horretan iparraldekoa ez zegoen, eta behar jakingo zuen seguro, baina ni galdetu nuenen artean, eta ez zuten asmatu inor. Eta bazegon bat, zala ekako irakasle, eta etzekin. Eta baita ere oso polita da, nola hartzen dute telefonoa, eta begiratzen dute pixka bat, eta zerretzen dira, eske, hau jakin barko genuke. Eta beti nola ziria sartzen diguten, nola nik hau egiteko, dokumentala hau egiteko, flipatu dut nola... Bueno, ez dakit diguten edo dugun, konplejoagatik, baina eskutatu izan da Txillardegi, baina ikaragarri. Hori da dokumentala pixkat hortik nahi nuke enfokatu, baina irudi hauek, bitu hau da, komiki, beste marrazki ilunagoak esaten duna. Eta, bueno, aizaten ikusten elkarrizketa Txillardegirena, hori da aekak zeukan apal batean, eta ez dakit hau balioko dizun, edo hasieratik aekak Jakinei esan zion, Jakinek bilatu zuen zuzendari bat, eta Eneko, Bartzelonan bizi izan bat, esan zian, dakate horre elkarrizketa bat, eta ez du zertako balio, eta nik ikusi nun, eta esan, hau altxorra da, porque ez zegoen. Eta ez da ebek zituen elkarrizketak zituen eskutatuta, eske, hau pasada bada, baina badaude, hasieran ikusi dugu Txillardegi pianoa jotzen, ez? Nik hemen azalean jarri dut. Aurrekoan Marko Zapenek esaten du, oin interneten dago. Hori, eta Enekak egin aurretik dokumentala, lehenengo dokumentala gure garaian izan da Txillardegiren kritika. Horren aurretik ez, niguatzen naiz, duela 10 urte, grabatu genuen, kriptan erakutsi genuen
orduko montai horretan ez egon Txiardegiren irudirik ez genulako. Ez genuen irudirik. Eta saiatu genuen topatzen, baina Filmoteka Baskan ere etzan agertzen. Filmotekan dauzkate Txiardegi eta Monzon 70 piko urtetan zehar, zineko irudiak, txuri beltzean oso politak, Piarrez Larzabalekin txiki azaltzen da, jende historiko pilo bat, El Cabra, ez dakiz zer, eta irudi guztiz euskaten hola jartzen zuen tetrakolor, ez egon katalogatuta, zujuten hori denborarekin azaldu da. Eta gero, Txiardegi pianoa jotzen, azaltzen zen, egin zion, Asier Etxeberria ditzen zen, Sautrelako kasetaria garai batean zen, errealizadore, programen errealizadore, eta bazegoen programa deitzen zen Ispiluan, eta zen 82 arte egon zen, eta egin ziren, adibidez, sukaldari ospetsu bati egiten zuten ordu erdiko kapitulo bat, eta bat izan zen Txiardegiri buruz. Eta hori emititu zen igande batean, eta urrengo astelenean, ETB-ko zuzendaritzatik edo bere goiko kargotatik esan zioten programa hori bukatzen zela, eta jarri zuten Asier Etxeberria lanean, kazetaritzako lan txikitan egiten. Eta hori, ni topatu nuenean, zegoen bere blogean idatzia, eta nahi nun topatu dokumentala eta ez nuen aurkitzen. Eta nosbait Arriako multimedian jarri zuten, baina ezabatu zen, gero, ez dakit nola, nork. Gauza asko dauzkat, nahi nuke jakin zehazki nola gertatu dan. Baina zegoen arrastoa, Ispiluan, 82koa, beraz, ETB-ri deitu, ETB-ren artxiboa pribatua da, beraz, jakin barrezu zehazki, esku pribatuan gelditu da guztia, hori ere beste kontua da. Dago enpresa bat, pribatua kudeatzen duna. Eta azkenean, hau egin genuen, Txiardegiren klika egin genuenean, eta sartu zen Lorea Agirre, Jakin eta horiek dakatela esperientzia gehiago, kasetari bezala, kontaktu gehiago, eta atea genuen ETB-tik modu extraofizial batean. Eta nik ekoiztu nuen Txiardegiren klika, eta hor sartu nitu irudiek, nire ardurapean. Berez, esan dezakete, lapurtu dezu. Ja, nik edo zuek lapurtu dezu edana. Ez dakit, eta horregatik ez duten ezer esango, ze azkenean eskanbila bat izango nintzateke. Bueno, hori da beste gai bat, beste komiki bat egiteko. Hori da, dokumentala, hori oso dokumentala egiteko, da. Hori... Eta nik uste hori beste belaunaldi berriei iristeko oso interesantea, ez? Pixkat argitrazten danaren... hori nola estaltzen dan, eta... ez da zentsura... Problema da, transmisiorik ez daula. Gu egon gehauen Xuberoan pastoralak, 2008 garren urte arte nun egingo dian pastoralak zein herritan badakite. Ez dakitena da ze gaietan. Baina jartzen dituzte, 2008 arte badakite noiz zein herrik egingo duen. Ez dakitena da zein gai egingo duen. Eta hon, hau izan ziken gai bat, Txiardegik ere harreman handiok izulako Xuberotarrekin, iparraldean egontzalako, refusiatu egontzalako, iparraldeko Euskal Batuaren biziko mila Baionan intzialako, badago mila arrazoi, eta aitak ezagunak milaka zeuzkanan, eta bazion arrazoi hori guztia, ez da. Eta jun ginean hitz egitea hauen dela 2 edo 3 aste, duen ginean maskarada zela eta etzela hango pastoral egileekin eta bar, eta asko da, eta Euskal kultura pastoralaren mobidan dabilean jendea, eta ez da gizen, eta iztagate inolako transmisiorik Euskal kulturaren ingurukoa, baina ez daiteke Txiardegi, zurazki plantatzen bezuko domitxena, ez da egiten, baina izango da antzeko parezido, plantatzen balin bezu, Euskal kulturaren transmisioa, ez bakarrik belaunaldi berri, eta territorialki ere Euskal Herri mailan, ez dago benetako transmisiorik, etena izugarria da, Eta, bueno, hori, pentsatzen dugu, herri ekimenen bitartez landu zitekela, eta horretik gu jarri genuen, Txiardegiren martxan, Txiardeginen gaina espezialia gehiago du, ez dute inon agertu nahi, arazi nahi, badauzka beste komponente batzu, baina badago beste jende batek, komponente horrek ez dituna, eta inon ez daudenak ere, zaizu. Eta beren programazio kulturala ikuste besteik ez dago,
Eta jokuek, ETV-ko jokuetan dituzten galderak, eta hori guztia, ez musika, ez literatura, ez zero. Eta, komikiaren bitartez, beste bide bat. Bai, eta gero baita ere transmisioa, beste bide bat, eta hori, badago konkretamente gai bat jorratzen, komikian ikusten da, euskera batua sortzen dute, Euskal Herria batzeko, ez? Eta tartean, badago etaren desbideratze bat, eta Txiardegik salatzen du, eta gaur egun irakurtzen duzu dago orrialde honetan, gaur egun irakurrita ematen du GKS-en eta beste batzuen arteko mobidak, baina tal cual, ez da Txiardegi bere kezka da, hori nazio burruka, ez ote den bigarren maila batean geratuko klase burrukaren hori da lehenengo kezka, gero ja argita garbi ikusten du gertatzen ari dela, eta ari dela baztertzen, eta hurrengo orrialdean erakusten dio Telesforori zer ari dan argitaratzen etako aldizkariak, eta Txiarregiren ustez, ez da beak sortu zula eta beak jarri ziola izena, ez da edozein indar berezi bat dauka, baina eske bakarrikan beak ateratzen ditun hitzak dira darrigarriak, ez naiz jarriko orain argitaratzen, irakurtzen, baina esaten dituna, argitaratzen zirenak etaren 77an guztiz euskararen kontrakoak, nabarmen. Eta garai horretan, nola importazuna zan la lucha de clases, zeuden dana oso nahiko itxuan, garai horretan. Zakite, hau jende asko nola ikusiko duen, baina interesantea da, ikustea beak ikusten zuna eta azpimarratzen zuna. Eta esan behar nuen baita ere, igual, nahi baituzue hartu begiratzeko komikiak gutxapa eman bitartean, ez? Baita ere? Baita ere. Galdetu nahi nizueke Txiardegiren elkartekoa zate, demagun podcast hau iristen zaiola Txiardegitaz ezerrez dakien bati, edo arrotza egiten zaion horietako bati. Nor da Txiardegi? Nik botakoet, Jose Zurmendik esaten du bezala, garai bakoitzean badaude ate berriak zabaltzen dituzten personak. Eta beraz ez dute lana bukatzen, baina irikitzen dituzte aurrera begirako ikuspegi berriak eta prozeso berriak, eta Jose Zurmendik esaten zuen Txiarregiren ezaugarri badala, adibidez, plano ideologikoan, Euskaldun fededun izatetik, eta Euskal Herriaren ikuspegia PNV-ek zeukan, garai hartako PNV-ek zeukan, ikuspegi erlijioso, konservadore, arrazista, bere garaikoa, Kontestu horren erdian, irikitzen du beste bide bat, da abertzaletasun laikoarena, eta ezkerrekoarena. Europan ematen edia movimentuarekin, deskolonizazioarekin, eta bar. Eta orduan gero hortik sortuko da, eta bar, ez? Baina irikitzen duela bide bat. Beak ez du bide hori bukatzen, baina bide bat hortik sortzen du, ez? Edo literatura, Jose Azurmendik esateko, literaturan, euskal literatura, Txiardegi iritsi arte, oso literatura, nekazaleren mugan kokatua, oso gizonaren inguruan zintratua, oso gaietan ere bai, oso, rurala nola esan, eta Txiardegik ateatzen duenean leturiarena, irikitzen du ikusteko beste bide bat, beste literatura bategi atea zabatzeko, ez? Edo emakumeai esasilenei protagonismoa ematen dionean, persona nagusi bezala, baina hori ez da gaur, hori da hori dela 40 urte, horrene beste bide bat irikitzen du, edo soziolinguistika ninguna. Orduan, Jose Azurmendik esaten du, historian badaudela persona batzuk bideak irikitzen dituztenak, ez? Orduan Txiardegi izan zen, Txiardegi zurazki 50. hamarkada bukaera hartan, eta munduaren aldaketaren hartan, eta hemen diktadura berean zeudenean, bea bezala beste batzuekin irikizituzten bide batzuk. Eta bide horiek gero, asko ze jende gehiago garatu du, Euskara Batuarekin gertatu da bezala. Euskara Batuaren idea, orduan sortzen da, baina gero Euskara Batuaren inguruko desarrollo guztia jende pidea baten parte hartzen du, baina bide hori Euskara Batuan nundik egin, da nola egin,
hori da irikitzen duen ate bat, ez? Orduan, nik uste Jose Azurmendik esatu bezala, bide egile bat, ez? Bide berriak, gaur egun daukagun mundu honetan, ez? Ikusten egia, Trump eta mundu guztia, eta eskuin muturra, eta labostea, eta razismoa, eta matxismoa, eta nundik ate behar dugu. Orduan, behar dira refleksio batzuk bide berriak eskainiko ditu, zaharrak agortuta daude, ez dute balio, eta momentu hartan ere, 50. hamarkada bukaeran, frankismo bukaeran, Euskal Herria PNVC honan, jaurlaritza ez dakit nun, ideologikoki eta hartu, eta jarriko dugu zentroan, ezkerreko proiektua, hizkuntza eta kultura, zentralak izango dira, bide horiek guztiak, ez? Nik uste dut, garai bakoitza ditu, gaina aitaren garaieko jende gehiago ere bat zehon, zan behar bakarrik izan, baina hor egon zan talde bat, bide bat egin arazizuna, eta gero Euskararen eremuan, jakin taldea izan zen, bere garaian Frantziskotarrak zienak, eta hori izan zen, beste bide bat irik izana, eta badaude personal batzuk bide horiek irikitzen dituztenak, eta nik uste Txillardegi da horietako bat. Gertatzen dena, nola etzun bine amore eman, eta etzun bine saldu, esan dezagun botereari, botereak ez dio barkatzen, osea, argi dago. Euskaltzain dian eretzan bine sartu, zuten sartu, liburuak izkutatu daude, pelikula daude kajoi batean astuta, liburutegi bate izentzea izena jarri, Bai, osea, ez dakit, nik ez dut ezagutzen Espainiako historiaren akademia eta zerbitzu sekretuak, baina somatzen ditut, ez dakit, jende asko beza, eta niri iruditzen zait Norra Txillardegi, hoiek sortzen diguten euskal historia, euskal gatazka eta euskal terroristaren relatori hobekien hausten duena, osea, sortzen dute euskaldun, ez dakit, topiko guzti horiek, gainera kanpone, hon naiz orain, que si los vascos somos fuertes, nobles, que si no sé qué, ez dakit, eta ez du, bidaiatu inbardala, eta ez dakit, tontakiri guzti horiek, el nacionalismo se cura viajando, ez dakit zer, da, olako gauza guzti horiek, nik uste Txillardegi deskubritzen, hostia, asko ikasi du, asko aztertu du, herrialde askotan. Osea, somatzen da, estaltzen ari direla. Osea, nik somatzen da, lanean zaudela, ez dut uste eneko goia dakienik Txillardegi zer dan eta zergatik ezin zaio, osea, ematen diotela tokea, ez? Osea, leku guztitatik ikusten da, osea. Ez bueltatzeko bakarrik komikira, ni gaur, irakurria nun, baina taldean nabil, nien naiz akademikoa orduan ez naiz. Baina, gaur, etorri aurretik berriro irakurri dut, ez? Eta horren, aholkatuko neke, edozeini irakurtzeko, zegia da oso, tarte, ez da intarte laburra, baina komiki txiki bada, gauza asko apuntatzen ditu, ez da? Eta irekitzen ditu ateak, ez? Irekitzen du atera, lehenagora, ez? Eta sortu horreko garaietara, apuntetxo batekin, irekitzen du euskera baturako ateak, beharrak, eta gero oso, eta gaztuta dugu, ez da, badiru horrein gauden bezala, eta baditu egin daitezke, badugu egunkaria, baditu aldizkaria, eta hori guztia, eta Euskal Herri osoan partekatu dezakeguna, bera gabe, ez dakit, agian beste bide bat ingo zen, ez da, baina bera klabea izan dela bide hori egiten, ez? Eta gaur, eta niri kasu, irakaz deukinulako ere Zorroagan, zentzua ematen, ez da, eta Helene kantatu zuenan da, euskaratik eta euskeraz, ez? Imaginatzen, denok ez dugu Euskal Herri bera ukiko, gizarte bera irudikatuko, baina beti gizarte ireki bat zabal bat, baina euskeratik eta euskeraz, ez? Eta horiek ekarri, ez? Jende asko hori aztu iten do, da Txillardegi eta etzan bera bakarri, baina euskaltzaindiak bilerak gaztelaniaz egiten zituen, espainolez egiten zituen, ez? Euskeraren inguruan aritzen ziren, baina espainolez, nola da posible, ez? Eta horiek etorri arte, horrela jarraituko genuen, ez? Que bonito zel euskera, eta lauzortziko edo egiten, ez? Eta ez,
Gero, unibertsitatera, eskoletara, edozein nahi dugun arlora gaur egun sinisten du, eta jende askok posible egiten dugu, eta diguzet hori dala ekarri duena, ez? Eta gero, ez amore ematea, eta bereari eutxi eta segi, ez? Gero etaren aitzeki bada, nik esaten dut jakin da, zaizut, badao etako jendea pistolakin eskuan ibili dana, Txilarri etzion eman demora horretara iristeko, baina onda jendea erakundean ibili dana, gaur PNV-ren dabilena, PSOE-en dabilena, Donostiako alkateteko gabinete burua hori pistolakin ibili da eskutan etakoa, eta etakoa baldin bazea, baina momentu batean PNV-era bueltatzen baldin bazea, edo momentu batean PSOE-era bueltatzen baldin bazea, edo momentu batean horrako zerbait iten baldin bazu, ja, etakoa izana pistolakin eskutan, ez da bihurtzen arazoa. Kaso hontan, ez zan hori eman, eta gainera arazo ideologikoen gatik eta bat etatik utzizun, edo bota zuten, edo bere garaian, beti izan da eskara bertzalekoa, etakoa utzizun, baina eskara bertzalekoa izan da beti, ez da behin egon PNV-en eta ez da behin egon PSOE-en, eta hori da barkatzen ez dutena. Barkatzen ez dutena da, 50 urtetan, norberaren hildoari eustea, ez etaren historiari. Etaren historiak ez daka sentido gehiagirik. Eta gaina, oen dela gutxik, Martxelo Otamendik idatzizun zutabe batean ere, ebiez Katalunian egon zan erresistentzia armatua diktaduraren kontra, eta horko jende batei, gaur egun instituzio katalanek aitortzen diote, aitortu barzaien guztia. Eta ibilizian, Katalunian ere armatan, hemen ibilizan bezala jendea, ez? Orduan, hemen problema ez hori, problema da ikuspegi ideologiko berri bat plantatzen dula osoa. Ez burruk armatuarena, ez? Problema da, abertzaletasun ezkertiarra, laikoa, horrek ekarri duen guztia, hor da hon eztabaida, Monzonen agertzen den eztabaida hori, horrek ekarri zuen berpizkunde bat, eta Euskal Herriaren frankismo bukaerako urte guztian ikastoren sorrera, movimentu sorrera, hori guztia, zetorren perspektiba berri batekin, eta zetorren hirugarren munduko deskolonizazio prozesuetatik, eta zetorren existenzialismoa, baina Franz Fanon bai, eta gero, aita antimarxista zan, baina marxismoa igurze asko irakurrizun, beste asko baino gehiago ere bai, orduan, nik uste ikuspegi ideologiko hori da barkatzen ez dutena, ez gero, inoiz ez da mutu, ez barkamenak eskatu, eta ez ezer, bukaeraino, beak zatezun, asuntoa ez da modan egotea, baizik eta zauden printzipioekin ados egotea, ez da. Nik uste horregatik ez diotela. Eskeroko esan duzuna, bere esan zula... Bai, ez, beak esaten zula, norberak bere printzipioekin eta sinismenekin eutxi behar diela modan egon edo ez. Beak esaten zuen, bere garaian ere, gauza batzuk modan egotea zan, beste karrilan egotea, eta ez, ni zago beste. Eta pentsatu behar da, 50-60 hamarkadan, PNV-ek izan zuen hegemonia guzti horrean, baina ez hegemonia bakarrik aginte instituzionala, baizik eta pentsamentuan, eta Euskal Herriko historian, eta Euskaldunaren izaera garbian, eta Euskaldun jatorra, eta ez dakizer, kontestu horretan hartzea, PNV-rekin austea, eta erakunde bat pontatzea borroka armatu egiteko asmoarekin, eta ezkerretik, iaia zan aitak atzea bezala. Zaizute Euskal Herrian, PNV garai hartan zan, mega hegemonikoa, PNV ez torren, 36-tik, erraitetik, eta ezin ziteken ezer egin PNV-ren autorizaziotik kanpo, eta hauek azten dianean eta sortzen, hausten dute PNV-rekin. Ez dute PNV-rekin, eta hori da, pekatu, eta gaina zertarako, eta montatzeko ezkerreko rollo laiko bat, eta gaina burruka armatu ingo duna, eta gaina gero batzuk hiltzen hasiko dana, PNV-ek ere garran 36an ditzitan asko, baina, etzan hori egoera, ez? Nik uste gauza horiek oso gaurtik izaki kontuatzen gara, baina garai hartan izugarrizko esan ezagun ausardia personal eta politiko ere behar zan, ez berea bakarrik, horri bilizan talde horrena. Jose Azurmendik esatezun pareta puskatzen ditun talde hori, oso ausarte esan zan ez bakarrik diktadura bat zeolako. Problema etzan bakarrik Franco, problema zan Etxebarruan ere bai, Etxebarruan ere Euskaldunen artean, ez bide laiko bat esan Euskaldun fededun bukatu da, eta Elizarena ez da egin hola, eta Ordon Francisco Tarrekin, eta mundu hori guztia, ez? Eta nik uste belaunaldi hortan egon zan talde bat hori egintzuna. Igual sortuko da noiz bai belaunaldi berri bat, beste bide bat planteatuko dute, baina... Igual aurrerago, edo ari diretaz didiegu ikusten. Bai. Bintzat behar oso garbi zuen asuntoa ez dela modan egotea. Beste bide bat ikusten badet, ez dago modan, baina nik utziko diot, eta... Nire gustatzen zait, Asier Etxeberriak egiten joan elkarrizketa horretan, esaten du, zirela laukatu, hasi zirenean. Eta zirela laukatu,
baina laukatu, baina hasi ziren lau txoro bezala, eta bakardade oson, eta hori, inguru guztia etxean eta klasean, eta lagun gehienak, zeizate edo. Eta bildur ikaragarriarekin gainera, hori kriston ausardia, hori gehien erakartzen dagoen, ausardia hori, azkenean, bai, egia da, euskeraz idazten dula, eta gainera, gai berriei buruz, ez daudena gazteleraz, eta euskeraz derrepente daude, eta ondo idatziak, eta rapatzen zaitu. Eta gainera rapatzen zaitu, derrepente esan duzu gramatikal liburu bat, eta, ezakit daukaz zerbait, ez da astuna, eta holako gauzak. Hortaz aparte hori, kriston ausardia, zegoen giroan, eta, ostras. Bai, eta hori gero, momentuko, hori, derrepente salatzea, eta daudela infiltratuak, eta barruan. Ari zirenak nakatzen pilo bat, esaten du hemen, eta Espainiaren alde ari dira, Eta egia da, gero Jose Azurmendi esaten zuen, Jose Azurmendi espainolista zala, ez dakit danak zian espainolista momentu batean. Eta gero elkarrizketa horretan egin ziona Fito Rodríguez Jose Azurmendi, horri buruz galdetzen dio, eta Josek aitortzen dio, bai. Ez ginean marxismoarekin itxututa momentu batean, eta ari ginean, eta Txiardegi izan ikusten zuen bakarra. Eta esaten zuen, aitortzen dio, hori. Nik orduan ez nuen oso ondo ulertzen, baina gero Pako Zudupen liburuan oso ondo saltzen du guzti hori, eta gero gertatu da, karo, ni hasi nintzen 10 urte ez zegoen GKS. Hau izaz da, 2019, eta gero derrepente ikusten zu GKS-erena, eta nirengo momentutik, haizai ikusten, hostia, hau zan Txiardegi esaten zuna. Ez dakit, ez? Edo... Nik uste belaunaldi bakoitzak dazkala eztabaida rekurrenteak, eta klase borroka eta borroka nazionalen arteko lehia eta dialektika eta zein dan eta hori guztia, hori eintzuten gure gurasoek, gero egin genuen guk, oain iten nahi dia urrengo gazteak, eta segurazki ondorengoak ere plantatuko dute, mundua dagoen bezala, esplotazioa hor dago, eta azterketa hori klase borroka nazionala zein dan, zeinek hartzen du zeren forma, eta eztabaida horiek gure gurasoak sortu zuten, baina gero gu eta urte ditut, eta gu gazte ginean horri buruz diskutitzen. Bai, gure, bai. Eta oaingo gazteak ere horren inguru ondo, eta, pues... Baina, pues... Gure asmoa da segitzea burrukan, pues... Bai. Ez liburutegia lortzeko bakarrik, hori ere bai, baina... Noiz lehenbiziko aldean, lehenbiziko argitarpena noiz? A ber... Durango neontzan, Durango negon zan 5 komikien bilduma hori. Bai, 2023ko abenduan. Eta gero, 2025ko urtarrilan argitaratuet hau, eta hain askoz kopiagiago daude honenak, eta auleko askotan erosi daiteke baita ere, eta lehenengo argitalpena bertsionena izan da urtarrila, duela 2 hilabete, eta bigarrena gaur. Zagit. Baina hori, nik marraztu nun 2023 eta argitaratu zen 2023ko azaroan bilduma batean. Eta orduan zekan izenburua bakarrikan Txiardegi Bergaran. Eta gero argitalpen honi jarri diot eta Monzon barentesi artean, ez dakit. Zentzua gote duen, baina horrela egin duen. Eta ja horrela da. Relato bombardeo honekin gau dau. Bai. Relato... La infiltrada. Ofiziala. Relato ofiziala, bakarra... Da pasada. Blankatzen torturatzaileak. Aidia kontatzen historia. Bai, hoi da. Eta gaztek ze nun ikasikotu historia, ze pasa hemen. Fikzioan bitartez, asko. Eta, guionistak Santiago Seguraren eskutik pasata, infiltraba bidez, Santiago Seguraren ikutu batzuk, produktorakin,
Bere sozioa da, ez? Osea, Bere produktora... Bere produktora da? Bere produktora da. Osa, hori da, barne ministeritzako pentsatua, eta pixka berak nola zineaz askoakin, eta ze gustatzen zaio ikusleari, ez da zer zein gozun. Produktora bere da, produktora bere da, Santiago Seguren. Badago produktora emakume bat dela bere sozioa. Osa, Santiago Seguraren bazkida emakume, hori, ez naiz gogoratzen zer esan zuen, baina... Esan zuen, bai. Esan zituen batzuk, Kristona jaso... Esan zuen, zein iman zizkion eskerrak, hortik atertzen duzu. Gogoratzen zer esan zuen, hortik atertzen duzu zer dagoen atzian. Obez, pentsa, aldatu da, Torrente egin zuenetik, ze Torrente bat zeukan kritika. Torrente zeitu, baina haure, bai, ez dakit ze interesa. Ni beti pentsatzen dut egin zitekela, baina, karo, ez daukagu estatu bat hori egiteko, baina infiltratu baten Torrente moduko pelikula bat, osea, hori, parrandero bat, bueno, ez pentsatzen badago dokumental bat Katalunian, Infiltrats. Atera berri, orain dela hilabete batzuk, destapatzen azken bi urtetan eta atea dituzten kasu guzti, bueno, batez ere kasu bat. Bai. Galdera bat, komikia ikusten dezue liburutegietan eta sartu daitekela edo? Noski, liburutegietan? Bai, liburu dendetan ez, liburutegietan. Liburutegietan, noski. Bai, ni daukat... Amarrean, Marko Zapeinen ni horretan bizi naiz, Lekuonan liburutegian, eta horre egingo dugu, beak paraleloan atera du Txiardegi hizkuntzalari elkarrekin liburu bat, hola Marko Zapeinek, eta egingo dugu aurkezpena elkarrekin, eta hor geldituko dira batzuk. Eta gero daukar lagun bat, hori lan egiten duna okendon, eta bera ida mugitzen, baina bai, Txiardegi udal liburutegian sartu behar dugu bat, edo batzuk, eta... Ez aldeute hor atal bat Txiardegen liburuak edo uste zerbait, egon zan edo... Bueno, hor badago ez dakit akaun udal langile infiltratu bat ala ez, baina aitaren azkeneko urte hurrena zela eta etzela hartuzun eta montatuzun udal liburutegi barruan estanteria oso bat Txiardegiren liburuak. Eta... Zein egin dueritze botein dute kalean. Ez dut kaleatu dutenik, baina hori ez daula sartuta programazio ofizialean, hori garbi dago, Pues ez dakit, nik jende animatu, pues aparte, erosteatari aparte. Mugitzera baita ere, osea, bakituzue kontaktuak liburutegi batean edo lo que sea, laguntzea, ze azkenean autoedizio bat da, bueno. Hemen botako da gero taldean ere bai, eta komikia izan da eskoletan, institutuetan, adin horretan, dala, eta horren ezagutuko dute, eta irakasleen irakasle izelako. Berteko irakasleak kontatuta, askotan gauzak ez dira berdin hartzen ez, eta horren joatea, eta horrena garai oso bat ez. Gero esaten dut, ikasleek ez dute euskeraz egiten, nahi dute, jasotzen duten, gizarte jasotzen dena ez da justu kontrakoa ez. Orduan, han badala aurkezteko prestatuak aurkezten bada, bineta batzuk ere proiektatuta, erakargarritasun aldetik, egon beharrean gaudenak egin, eskoleta jun eta gustora batzen dute. Kontuatu naiz, hori, askoz politago gotetuko izatekela, ze bihar daukago beste bat, biletak proiektatzea. Batzuk, eta batez ere... Gaztea dauka, entzutean ere ustez, baina jartzen dezu Txiardegi hori hitz egiten, eta zelan da bizonzar bat hitz egiten, zaitzer... Eta ez du asko lagundu, ez? Proiektzioa. Ez que ez dugu... Ez izan da gero. Ez gaina du zer ikusi, ez da ikusten dira irudiak... Zuri hitzen egin eta zenbat jauten du? Ordu erdi. Berezio ikusten. Jarriko dugu estekak. Podcast egoten dagoenean jarriko dugu. Igual biharko prestatuko ditut bineta batzuk. Bueno, hau da kaso bat, eta kaso gehiago enditzekenik animatzen da jendea gu hau egiten egian bezala persona baten inguruan, beste euskal kulturgile baten inguruan ere egitea, ez? Haizut, herri honetan dago behar izugarria
transmisiorako, Bultatuta pixkat sarreran egin dezuna, ez da, izendegiak duen garrantzia, ez, hiri batean, askotan pentsatzen dugu, eta justu kontrakoa ikusi dunean Jon Maiak adu biele egin zuen ikuskizun bat, ez da, Lauaxeta eta Lorca. Eta horren biak lotzen ditu, eta horren Euskal Herritik begiratuta, eta nik egin dualako begiratu, jarri Google Maps, edo jarri Google, eta Lorcak kalea du Donostian. Baina asko aipatzen den kalea, ez da? Lorcak du Bilbo, du Iruñan, du Tuteran, du, bai? Eta, Espainian, zer esan igaz, kostatu da, ezkerrekoan nik dut, Lorca, simpatia badiot eta duena, ez da? Baina, berdin, gerran fusilatu zuten Lauaxeta, Euskaldun poeta. Eta horrek, ez du, Euskal Herrian ere ez du. Du instituto bat, eta baina du kale bat, bere herrian eta kitxo, bai? Andaluz ezkertiarrek jartzezaketen, zegaina harreman aukizuten, ez da? Lorcak eta Lauaxetak. Baina ez Espainian ez duzukiko, Lauaxetari jarriko diogu kale bat. Ez da, bai? Ben guk ere oso arro gaude Lorcak duelako, ez? Eta Lauaxetak ez du. Ez da, eta gure herrian, ez? Orduan, adibide bat, eta hori bezala, balena ipatutako beste kale guztiak. Baina batzuk gaina pentsatuz, ze jatorrak eran, ez? Ze arro. Lorcak, baina ni Lorcari ez nioke kenduko, baina, bati jartzekotan, Lauaxeta jarriko nun. Lorcak eukiko ditu bereak, euki behar ditu lekoa, baina hemen horrek behar luke. Gero, lekoa badago, jarriko dugu Lorca eta beste mila kendu. Eta kenduko dugu Maria Regente, eta kenduko dugu Reis Katolikos, eta kenduko dugu Gros, eta kenduko dugu... Herria komplezatu bai. Ez, eta nik Txiardegirik hasi nion... Ez dugu sinisten Lauaxeta Lorcaren tamainakoa da, nik usta egin Lorca bat, mundu mailako... Ez dugu sinisten. Arrokeri bat izango izateke pentsatzea. Baina izendegien inguruan adibidez, izendegi buruz, oain adibidez oso eztabaida polita dago Biarritz La Negrezen inguruan. Biarritzeko estazioa da honen auzoak izena du La Negrez. Osea, La Negrez da beltza en femenino frantsesez. Orduan batzuk esan dute hori dela garaibateko esklabismoaren ondoriozko izen bat, ez? Orduan batzuk proposatzen dute kentzea eta jartzea euskal toponimoa, auzo horrek euskal toponimo badu izena. Frantziako aginte ideologikoa miarritzen, ez, utzi behar dela La Negrez, euskal toponimoa fuera, eta gaina jartzen duen izena arrazista da. Eta hala ere, ez dute kendu nahi. Eta errekurritu dute konstituzionalea, eta ez dakizet. Izendegiak azkenean, pentsatzen dugu gauza, harina diala, baina transcendentzia ondia daukate, pisu ideologiko ondia daukate, transmisioan ikuspegia ondia. Reis Katolikos, jende guztiak edakik existen unos Reis Katolikos, baina ez liburutik ikasituztenako, Hori konpontzen dute gero Reis Katolikos, Errege Katoliko jarrik. Mila esker. Barruan kulturalak.